bihotzera giltza epe bat, epe txiki bat izango dela. Lau kanta bakarrik eukiko ditu epiak, baina bueno, gauza berezi asko sortu ditugu zela epe honentzako. Digitalian bebai egongo dela bakarrik musika entzuteko, eta fizikoan eukiko dugula ba, bueno, beste formatu baten pixkat disfrutatzeko gehiago eta ulertzeko gehiago zenan bihotzera giltza. Berrogei horriko liburu bat, eta hor pixkat labur biltzen da ba, Julen proiektua zedan, ze askotan esan dugu, ez, diseinua argazki gintzat hori dan oso garrantzitsua dela, baina ez bazara zuzenekotara juten hori ez dozu agian nabaritzen. Orduan esan nema, bueno, ba, ja ingot produktu bat, saltzeko produktu bat, eta jendeak eukitzeko bebait, ulertzeko zedan, oza, irudia mutia kantuari, eta holan ulertzeko zedan espazio eta mundu guztia, sortu dugu mundu guztion. Kantu bakoitzak hartu dau forma eta ez dakit, espazio eta kontekstu jakin bat. Orduan, lau kantu horiek dira pixkat bihotza hitz hori erabili genuna, zeinen bihotza delako funtsezko organo bat, ez? Eta niretzako proiektu honetan bihotza da ba, proiektu honen funtsa. Orduan da pixkat horra heltzeko bide bat, giltza bezala esango sana. Orduan kantuak dira ba, ibilbide hori, funtsara iristeko ibilbide. Egia da, mugarri baino gehiago ikusten dutela zuzenekua dela gehien bat zuzeneko hau importantiena, diskua baino. Azkenean badalako lehenengo aldisa gonbidatuekin, da lehenengo aldisa argiteknikari zehatz batekin, estenografia zehatz batekin, orduan daudana oso neurtuta, eta bueno, horrek beldurra moten hau, baina, bueno, bada pixkan bazan nire helburetako bat, olako ekitaldi edo zuzeneko bat prestatzia, eta bueno, ba, horretan gabiz eta ingo dugu. Agian beste talde batzuk ja hasieratik dakeen hori, pixkanaka sortzen, gero beka bat eman zezten, orduan dana izan da pixkat, oza, nik beti zentu duen buruan, blan, zeitzen duen dikame, oza, zein da nire helburua, niria mundu honetan edo espazio honetan ikusten nahi zenean, ba, hor musikari zinguratuta, oza, asko kostau jata nire burua musikaritzat hartzia, ikusten ebalako hori, ba, azten nahi zela, derrepende, ba, bideoklip baten premierra itxen, antzoki baten, gero derrepende ateratzen dut kantu bat, zuzenekoak emon gabe, edo zuzenekoak emoten hasi, diskorik gabe, orduan, zan dana pixka eta alderrebez. Gauza bat, ez dakit, laguntasunetik bebai sortutako gauza bat da, orduan, nik uste dut hori nabaritzen dela, eta lagun asko ditut prest ni laguntzeko, egongo dira mordua lagun kontzertu honetan, ba, pipa bezala edo urak eramaten edo olako gauzak itxen, beharrezkoa dan jentia bebai dalako. Eta horregatik nago oso oso eskertuta. Bihotzera giltza aurkezpenetan gehien bat ikusiko duguna da nire kantu danak, holan botako dauz, eta gainera inditxuguz ba, nire kantu propio bertsio berezi batzuk gonbidatuak datozelako. Eta hori pixka danetarik egongo da. Osa, ez dut besta asko asko esatia nahi, baina musika asko, argi asko bebai, eta bueno, janzkeran aldetik bebai gauzatxuak. Osa, dana, pixka zein dugu dana, eta nik ba, hori animatzen dut jentia jutira, ze nik uste dut olako kontzerturik behintzat hamendik ez dakizen bat urtetara ez dutela ingo. Ba, lan asko, suposatzen da belako lako oso ze aurrera ateratziak, eta oso guai hongo dela. Osa, benetan musika gustatzen bajatzu ez da ni naizelako, bakarrik musika, osa, ditugun zen gonbidatuekin eta musikariekin, eta ez da, nila horrekin, osa, nik ikusiko neban kontzertuan ni gabe, bebai, da oso guai. Osa,